Ongietorri danok, inauguratu behar den erakusketa honetara. Gaur daukagun erakusketa Urretxu Zumarrako mendizaletasunaren hastapenak dira. Eta esan beharra dago, hemen daun argazkiaz aparte, hemen kriston lana dago, baina ondaz aparte oso garrantzitsuagoa da urteetan zehar Ostadarrek egindako lana ez. Hor mendian egindako lana, kultur mailan egindakoa eta hori nik uste dela azpimarratu beharrekoa. Hemen nire ondoan dauke Mikel eta berak esplikako izue guzti hau nondik etorri dan eta zer egin da. Beraz, hitza emango dio behai eta ongi etorri eta ondo pasa. Eskerrik asko. Nahiko duke gogoratu Luis Pedro Peña Santiago, eta berak behin idatzi zuena. Kokatzeko erakusketa hau, berak behin idatzi zuen. Mendia ez da bakardadea. Are gutxiago Euskal Herriko mendia. Gehienetan geure inguruari arreta pixka batez so eginez, historia berberarekin topo egiten dugu. Mendiak, ataka desolatuak, basoak, zubiak, bentak, baselizak, bordak, salbideak, trikuarriak, arrespiak, kondairak, mitoak, erromediak, artzainak, gudak, pelegrinazioak. Eta galdetzen zuen, ez alda gauza askotxo? Ez, bizitza bera da, bizitza osoa da gure bidera jauzi egiten ari dena. Eta guk ezin dugu geldiarazi, bera gu geu garelako. Honek, esaten du argi eta garbi, hemen ikusten ari garen toki guztietan agertzen diren pertsonak, tokiak, mendiak, guk zapaldu izan ditugunak aurretik, beste batzuk zapaldu izan dituztenak direla. Eta historia egin dutela beraiek, eta gu baita beraiek zapaltzearekin historia egiten garela. Erakusketa honen jatorria izan zen, nolabait ere, hainbat mugarri azaldu ziren. Lehendabizi, 25. urteurrenean Ostadarra Menditaldeak antolatu egin zuen bere aurreko historiaren mendizaletasunaren nolabait jarraipena, eta osatu genuen Antxoni Turiza, Juan Mari Gabilondo eta Juan Urtelai eta gure lankidekin osatu genuen mendizaletasunaren kronologia bat. Urretxu Zumarrako mendizaletasunaren kronologia. Baina hori bakarrik testua zan nolabait. Baina gero etorri ziren Serafin Jaka, eta bain bebe familiari bezarkada bat emanez, Angelkuru Jaka da leborgudu bedaitaren testuak bidari zizkigun. 1954 urtean, Hiru Errege Maria egindako dosier bat idatzi zuen bedaitak. Mariano Garziak, hiri zazpiko lehendabiziko lanetan ari zirenean, hiru argazki bidali zizkigun. Eta horra gertzen dira batean, nola Pikotxarekin ari direla lanean, 1958 urtean, orain gudutzea dagoen tokia. Eta Amado Gudon mutiko, hil baino lehen, bere alguna utzi zigun, bere argazkiak, erabili genitzan, eta esan duen nik. Zergatik ez dugu nolabait ere hori eta askoz gehiago lortzen eta osatzen erakusketa. Eta hortik dator erakusketa hau. Eta hainbat lagunek lagundu dute argazkiak ematen. Imanol Jauregi, Angel Jauregi bedaitaren partetik. Arantza Arrietak, Juan Urtelaik, Amado Gudon berak, Manuel Iraolak, Jose Luis Zalduak, Juan Mari Gabilondo, Pedro Tauskek, Jose Maria Kortaberria Txantxik, gure Gipuzkoako argazkiak badauzkagun, internetetik eskuratudakoak, Javier Otegi, eta esan bezala Angelkuru Jaka leborguduen informazioa, Mariana García, Jon Alanaren sendiaren partetik ere lotutakoak, eta gogoratzea ere Indalecio Janguden, Euskal Herriko argazkilaria. Bere bizitza osoan argazkiak atera zituen eta alde batetik bestera ibili izan argazkiak ateraz. Eta berari eskerre badaukagu nolabait ere informazio bat. Orduan, haue guztiei eskerrak emanez, errotaprintei ere nolabait ere eman duten laguntzagatik nahi nuke eskertu. Hemen dagoen informazioa Urretxu Zumarrako mendizaletasunaren historia da. 21 dokumentu desberdin daude argazki ez gain. Baita ere kronologia bat
mendizaletasunarena esan dudan bezala. Testu inguru soziopolitikoa nola izan zen, gerra zibilaren aurretik eta ondoren eskin hartan, eta hemen ere, bagoen dela 50 urte mendira joandako erroparekin jantzitako manikia. Montblanken izan diren mendiko gotak, Montblanken izan diren betaurrekoak. Eta hemen ere, alako ze arropa erabiltzen zen. Orduan, gure helburua izan da horixe. Informazio eman, mendizaletasuna ezagutarazi behar dalako iragana nolako izan den aurrera begiratzeko, gu orain mendizale garela, beraiek mendizale izan zidelako.